Saioa Garmendia naiz. Ondoren, pentsamendu negatiboak kudeatzeko meditazio gidatua egingo dugu. Jarri eroso eta itxi begiak. Orain, hartu arnasa sakon. Arnastu astiro sudurretik, birikak airez betez, eta bota leunki ahotik. Hasteko, zure arnasketari erreparatzen diozu. Sentitu airea zure gorputzean sartzen eta irteten. Inhalazio bakoitzak lasaitasunez betetzen zaitu. Jarri arreta orain zure buruan. Imaginatu zure pentsamenduak distantzia batetik begiratzen ari zarela. Ez epaitu. Begiratu besterik, ez duzu egin behar. Zerutik igarotzen diren hodeiak balira bezala. Pentsamendu negatiboren bat agertzen denean, begiratu besterik ez duzu egin behar. Ez epaitu. Pentsamendu hori hodei ilun bat bezala bistaratzen duzu. Utzi ezaiozu emozioa pentsamendu horri lotuta sentitzen. Hura epaitu eta aldatzen saiatu gabe. Hartu arnasa sakon, eta arnasa botatzean, imaginatu hodei ilun horrei putz egiten ari zarela. Behatu nola desegiten eta urruntzen den hodeia. Pentsamendu negatiboa berarekin eramanez. Errepikatu hau sortzen den pentsamendu negatibo bakoitzarekin. Orain, jarri arreta zure bihotzean. Imaginatu argi, bero eta distiratsu bat. Zure bihotzetik sortzen dena eta zure izate osoan zehar hedatzen dena. Sentitu argi honek lasaitasunez betetzen zaituela. Pentsamendu negatiboen edozein hondakin disolbatuz.
Orain, errepikatu mentalki, pentsamendu negatiboak indargabetzen lagunduko dizuten baieztapen positiboak. Honako baieztapen hauek erabil ditzakezu. Indartsua naiz, gai naiz, bakean nago neure buruarekin, maitasuna eta zoriona merezi ditut. Sentitu, baieztapen horiek zure burua positibotasunez eta argitasunez betetzen dutela. Egon lasai, minutu batzuetan. Argi beroak eta baieztapen positiboek ongizatez bete zaitzaten. Orain, eskertu zeure buruari denbora hau hartu izana zure pentsamendu negatiboak kudeatzeko eta lasaitasuna aurkitzeko. Prest zaudenean eta horrela sentitzen duzunean, ireki begiak.